Esan bezala pasen programan, gaur programa hau urtearen azken programa izango da, beraz, baita ere pasen programan esan genuen bezala, 2023 urtearen berrikuspena egingo dugu, batez ere interneten dauden aktore handien txostenak eta informazioak hartuta. Urtearen bukaera izan arren ere ekitaldi batzuk egiten jarraitzen dira, adibidez Big Conference, lehen Fan and Serious zen ekitaldia pasaren urtetik Big Conference deitzen dena, bideojokei buruzko ekitaldi esango nuke profesionala izaten jarraitzen dutela, aurten fanzone bat jarri dute, baina fanzone horretan batez ere proiektu amateur edo indie topatu ditugu, baita administrazio batzuk indartzen dituzten proiektu batzuk, adibidez Madrileko estudio asko egon dira, baita Frantziako batzuk ere, baina gehienak nahiko estudio txikiak gonbidatu, importanteak bai izan ditugu, baino jokatzeko zeuden jokuak nahiko hori amateur indi txikitxoak ziren. Dena den horrelako ekitaldietan batez ere Bilbon egiten direnez, ni pertsonalki espero nuke Bilbon eta Euskadin egiten diren bideojokoen representazio pizkat gehiago izatea. Ez dugu ikusi, espero dugu hurrengo urtean hori bai ikustea. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Bazen bezala, sarean zehar honetan urtearen azkena izango dena, berrikuspena egingo dugu eta pizkat urtean gertatu dena baita ere komentatuko dugu. Berri batzuk bere badauzkagu azken egunetan gertatuta, baina gure eduki nagusiena hori izango da eta hori kontatzeko beti bezala daukagu gurekin Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja? Arratsalde hori nigo. Ze moduz? Ondo esango dugu ja espero dugu oporrak laster etortzea, pizkat uste dut atseden bat behar dugulako. Bai, horregatik pasaren denboralditik minimo, ez dugu gogoratzen aurreko denboraldietan nola egin dugu, baina pasaren denboralditik ja tradizioz jarri dugu gabonetan atsedena, programa bat gutxiago egiten dugu denboraldi bakoitzeko, baina ez da arazorik horrekin. Urtearen birpasoa egitea nahi duzu, ze deritzu? Aproposena da, no? Momentu honetan normalean uste du ja plataforma guztiak daukate ja horrelako moduko egiteko intentzioa. Ikusiko dugu ja zein izan da zure urteko jarduera edozein plataforman, berdin da. Imaginatu Tinder horrelako plataformetan izateko. Egingo dugu birpaso bat nola junden zure urtean. Laneko Outlookean egingo dugu birpasoa. Aurten 5.000 korreo jasu dituzu ez zirela beharrezkoak. Eta Teamsen, zenbat bilera, zenbat ordu pasatu dituzu bilera batean. 15 bilera izan dituzu otsailean ez zirenak beharrezkoak, email batekin konpontzen zirenak.
Ba, bueno, horrelako. Garraio publikoko baita ere aplikazioa aterako du Wrapped bat, zenbat ordu pasatu ditudan autobus batean, edo metroan. Edo metroan. Ostras, bai, izan leike. Ni pasaden 2 hilabetetan orduak pasata lurralde busen konkretuki asko, así que, en fin. Eta Renfen jarri zutela abonoa doainez. Bai, ostia, Renfe aurten asko erabili dut ere. Zure aplikazio favoritoa bihurtu da. Bueno, aplikazio... Bueno, Renfekoa, en fin, pizkat soratzekoa da tiketa daukatelako NFC tiket bat, baina kartoizkoa da, orduan nahiko erraz gastatzen, eske azkenean hori ez da barik bezala plastikozkoa dena, 3 hilabetero, bueno, izan dira 4 hilabetean behin bonoarena, 4 hilabetean behin txartel berria atera dut, porque es que mierda bat dira, hablando de plata, baina bueno. En fin, birpaso egingo dugu kasu honetan Wikipediako datuak hartuta, Wikimedia Fundazioak ingelesez gehien irakurri diren 25 artikuluak partekatu dituelako 2023an Wikipedian, eta hoien artean azpimarratzekoak izan dira adibidez, adimen artifizialak bultzatutako chatbotaren artikulua, bueno, ChatGPT, bueno. Hori izan da gehien bizitatu dena, urte honen hitza. ChatGPT edo adimen artifiziala... Baina konkretuki ChatGPTaren horria izan du 59 milioi bizita baino gehiago. Aurten. Osa, ez da adimen artifizialarena eta bar. Konkretuki... Kontzeptu ezaguna dela, baina ChatGPT konkretuki asko bizitatu da. Bigarrena izan da Oppenheimer pelikularena 28 milioi irakurketa baino gehiagorekin. Beste datu batzuen artean, komentatu dezakegu 2023an Wikipedia jasotako erabiltzaileen biziten datuan ere argitaratu dituzte guztira 84 milioi 84 milioi bizita baino gehiago izan direnak, eta gehien irakurri den bigarren artikulua izan dela eriotzen urteko zerrenda. Bai. En fin, la necroporra. La necroporra, beti dani. Guztira 42 milioi eta erdi bizita baino gehiago izan ditu. Bestalde 3. eta 4. postuetan kirolaekin zerikusia duten artikuluak, konkretuki Indiako kirolaekin kriket 2023ko munduko kopari buruzko artikulua izan da 3. 38 milioi bizitekin, eta Indiako Premier League 32 milioi biztaratzekin. Es que Indian gente asko dago. Hori da. Baino, bueno, munduko herrialde biztanle gehienek dauzkana. Baino, datu eta argitaratu duten txostenaren artean, ni pertsoneki geratu naiz, horrela esaldi epiko batekin, Wikimedia jarritu lelo bat bere txostenean, nahiko ondo dagoela, eta begira, ez dut, hemen rever daukagu, mikrofono honetan jartzeko eta bai, begira. Eske, ahots honekin dau, rever jonda pikutara. Bai, kendu dut nik. Vale. Ikusiko duzu nola geratzen den musika honekin eta rever honekin esaldi hau, ojo. Zure jakin minak ensaiatu beharko duzu. Barkatu. Otra. Probatzen du ni? Aurkikuntzaren ez, ni egingo, utziaz. Zuren jakin minak aurkikuntzaren posa erakusteko. Ama! Venga, toma bi... Venga, toma iro. Zure jakin minak aurkikuntzaren posa erakusten du. Heriotza goiztiarraren tristura. Kriket final baten adrenalina. Sinema egun bateko magia. Zure abeslari gogokoena entzutearen joritasuna. Hau da 2023ko hoi. Eta ia bukaeran... Zitu gehian ere. Ez ara berriz hasiko, da? Ez. Hau da 2023a zure begien bidez. Kostatu zeizu? Ez. Vale, eskerrik asko. Ezin dira gauza bereziak hemen egita. Ez aiozu Wikipedia. En fin, ez duzu bihotzarik, Borja. Ze polita geratzen den esaldi... Bueno, nire hautzean ez, baina ze polita geratzen den
eta ez duzu gustoko. Pizka bat ja erretanago hainbeste rap eta rekopilazio eta birziklapen eta refrito ja eta ez dakit zenbat plataformak egin dute hau eta ja azkenean Wikipedia etortzea esatea zenbat artikulu bilatu duzu zaitez. Gutxi geratzen zaizu urrengo berria ere urtearen berrikuspen bat delako. Konkretuki Spotifykoa. Baita ere, errebatu dituzteako 2023an izan diren abesti, artista eta podcast entzunenak. Baita ere, komentatu dute plataforman 574 milioi erabiltzailera iritsi direla aurten. Eta mundu mailan entzun den artista egia da Taylor Swift izan dena, baino abestia ez da Taylor Swiftena izan. Munduko abestirik entzunena Spotifyn 2023an hau izan. Miley Cyrus. Baina, oraindik jarraitzen du musika egiten? Bai. Hori izan da mundu mailan, Kontrolatu 8 segundu mosten ditut dela... Copyright. Kasu honetan. Hori izan da mundu mailan, baino Espainian Bad Bunny izan da artistarik entzunena eta entzun den kanturik, gehien entzun den kantua izan da Quevedo eta Mike Towersen Playa del Inglés. Horrela, datu bezala. Zarra egiten nahi nez. Miley Cyrus bai kokatzen duzu. Bueno, bai, Miley Cyrus bai. Vale, a ver, pentsatzen nuen. Da Taylor Swift baita ere, baina... Vale, hombre, Taylor Swift bai, baina... En fin, dena den, Espainian gehien entzun diren 10 artista, hemen zerrenda bat daukagu, batzuk, ezagunagoak beste batzuk ez, adibidez, Faith, F-E-I-D, ideiarik ez, Mike Towers, bueno, Puerto Ricoko produktore bat da, ok, Rauw Alejandro, bien, Rosariarekin egon zena, vale, ok, Anuel A.A., ideiarik ez, bueno, zu jarraitzen duzu Operación Triunfo, agian daukazu ni baino informazio gehiago. Pero ni puta idea, hijo, o sea, ez eskatu, hemen ez dago horretaz ezer. Nora aurkeztu dute Benidorm Festeko lista, ez dago hemen inor? Ez. Baita ere, zerrendan dago Mora, Eladio Carrion, eta azken bi hauek Bizarrap, gutxo gora bera bai, ez? Quevedorekin eta gero Shakira eta Shakirarekin ere parte hartu duen artista izan da Karol G, baita ere emakumeen artean entzunena izan dena. Karol G ez duzu kokatzen. Bizka bat, baina entzun dut, baina agian abesti honekin kokatuko duzu. Ahora tú quieres volver, se te nota, no sé, pero me ahí, que yo soy idiota. Se te olvidó que estoy en otra y que te quedó grande la bichota. Agur. Pues que muy traga. Ideiarik bez. Ideiarik bez. Ez dakizu zein den. Ez. Beitu zerekin geratu naizen, pentsatzen ari naiz Eladio Carrion dera 70ko hamarkadetako artista bat, tipo Julio Iglesias edo... Eladio Carrion suena a franquismo. Eladio, nor deitzen da ja Eladio. Bueno, agian Latinoamerikan bai. Bueno, hemen zerrenda honetan ez da gertu Inigo ez dakizer, no da ditzen da tipo hori, el de... jarriko dizut ez nago in jarriko dizut beste abesti bat ni pentsatzen nuen zergatik bai, ni pentsatzen nuen abesti hau egongo zela hauen artean baino badakizu ilusio bakarrik ilusio egin didan ikusi dudan zerrenda bakarra urteko bat formulako adelantamientos oberenak eta gidan boskaketa batekin hau da hor ere polemika egon da bai en fin bot batzuk dirudienez ba bueno ez du irabazi azkenean Fernando Alonso ez abesti hau badakizun zein dena. Epa, hori bai hori bai gure sintonia derako, baina naztu da beste honekin. Hace ya tiempo te volviste uno más. Nada. Cuando estoy
Ba, hau da, Iñigo Quintero, dela dirudienez... Quintero. Es Jesús Quintero. Bueno, tipo... Agian bere semea da. Nahiko tradizionala. Así, en principio, eta, bueno, duela urte batzuk egin zuen abesti hau, eta bapatean, bombazo bat izan da, guztiok daude, Instagramen, historietan jartzen, en fin. Iñigo, beste zerrenda bat gehiago dago, ikusteko. Bai, Googlera. Ez duzu Googleen zer? Bai, jarraitu, ja hasi gara bideo honetik, ja... Hombre, es que urteko azken programan... Bueno, begira, ez dugu gabonetako argitxoak jarri? Ez duzu garbonetako argitxoak jarri, nik ez nituen jartzen inoiz. Culpable. En fin... Bueno, Spotify-rena bukatu baino lehen. Spotify baita ere esaten dizu zein izan dira zure podcast top 5. Eta zaren zehar dago zure top 5 artean? Nirean ez, eta zurean? Aja! Nirean ez zegoen inoiz, uste dut. Osa, Euskal Digitaleko beste podcast batzuk entzuten ditut gehiago, zarean zehar baino esan behar dut. Adibidez, esango dut, Gaming Room entzuten dut zarean zehar baino gehiago. Eta enredando hortik doa, hau da, pizka bat hildo berean. Eta, eske, urte honetan entzun dut podcast asko. Eta eske batzuk gainera audiolibroak ziren, orduan ez dira podcast, baina bueno, podcast bezala orkesten ziren, zen Spotify ez dauka audioliburuak. Orduan, hor ja pizkat kategoria bat apartez utzi beharko luketela. Baina, bueno, horregatik da. Nire podcast entzunena... Ez duzu ikusi zure Wrapped? Ikusi dut, baina... Baina ez duzu gogoratzen. Ez nuen gogoratzen. Ni beti ikusten du. Nire podcast entzunena izan da... A ver. Ojo al dato. A ver. X-Ray. Bai, 2 aldiz entzun dudara osorik urte honetan. Bueno, ez du esaten ze podcast gehiago. Hemen agertzen zait, hori, X-Ray, baina... Bai, jartzen du top 5. Bai? Bueno, bos entzun badituzu, agian entzun duzun bakarra da. Jo que se, a ver, hemen agertzen den. Bai, juten basara aurrera, uste dut, esango dizu, zein entzun duzun gehiago, eta zein da zure bost entzunenak. Ez? Nire bakarrik esaten dit, hau... Agian iPhonean funtzionatzen du dizt. Jo que se, begira non dagoen maia nire artista entzunena izan da Aitana. Pa empezar. Googlera pasatuko gara. En fin, begira, Googleek 2023an Espainian gehien bilatu diren gaiak ere azaldu ditu. Lehenengoa izan da ChatGPT, bigarrena Israel eta Gazaren arteko egoera, baita ere Shakiraren musika nobedadeak eta Espainiako futbol selekzioko jokalarien inguruko albisteak nabarmenduz. Baina gizonak edo emakumeak? Konkretuki... Nire ustez urte honetan 2023an izan du berri gehiago emakumeen selekzioa, baita ere munduko kopa irabazi dute, gizonezkoak baino, eta... Munduko kopa irabazi dute... Eta etorri den beste guztia. Eraso sensual bat egon da. Eta etorri den beste... Baina bueno, izan dute arrazoi gehiago izateko notizia. Egia da, kirol gaien artean, bilatuena da izan dela emakumezkoen munduko futbol kopa, baina baita ere Rubiales eta Jen Hermoso. Bai, baina bueno, zuzan duzu Espainiako futbol selekzio jokalariak, eta ni esan du jokalari zeintzuk. Baita Olga Carmona, Alexia Putellas, Mbappé eta Sergio Ramos. Vale. Beste gai, orokorren artean, konkretuki alderdi politikoetan hauteskundeak, Amnistia eta Laufer izan dira. Ni orain dik ez dut ulertzen zer den Laufer, askotan esaten dute Laufer. Bai, entzun dut zein den definizioa, baina txorrada bat iruditzen zait.
Horrela esango dut. Hau da, oso subjetiboa da. Pentsatzea egiten dutela zure kontran, eta baina hori ni baita ere egiten dut. Irabazten dudanean, arrazoi guztia neukan, eta galtzen dudanean, hau ez da kasentzurik. Claro, azken finean, Laufer horren kontua izaten da, guztio pentsatzen dugu daukagula arrazoia, eta galtzen badugu orduan errudu dana epaia. Claro, orduan, epaile batek ikertzen badu zure pertsonaren aktivitate publiko edo pribatua, hori da zure kontra egotea edo ikerketa politiko bat egitea, kasu batutan pentsatu leke, baina, hori da gutxi gora bera kontzeptua. Hau da, politika manipulatzea epaitegien bidez. En fin, horretarako iritzi asko egon leike. Eta Googleko txostenetik ere ateratzea, urte honetan zendu diren bi pertsonen izenak hartzen direla, Maria Teresa Campos eta Matthew Perry. Bata Espainiagokoa, bestea mundu osoan ezaguna. Bai. Obviamente Maria Teresa Campos mundu osoan ezaguna. Bai, nore ezagutzen zuen Matthew Perry. Martin denboraldi egin zuen telebistazio batean. Gero ja ez zioten ezer eman. En fin, azkenean, hau izan da gure mundua 2023an musika barne. Eta zein izango da gure mundua 2024an? Hori ez da. Berri batzutan agertzen da, baina ez dugu komentatuko, hemen txurrumurrak ez direlako komentatzen, basikoki. Denbora palanka mugitu pizka bat, eta guazen aurrera. Hala. Borja, beste kontuen artean, beti bezala menua egin dizut. Orduan, parte batetik, Europa daukagu, bale? Ez jarraitu, ja, lehenengo platera beti da Europa. Baina gero, badaukagu... Ez egin spoiler, Europa. Nahi dauzu Europa bat eta Europa bi batera, edo? Bakarrik Europa bat. Edo agian bakarrik. Momentuz Europa bat, eta gero ja ikusiko dugu Europa bi. Europa bat, sintonia bat behar du, orduan, sintonia sartzeko, en fin, bere tartetxo solemnea, behar da ere, Europa bat, guazen horrekin. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Europar Batasunaren lehenengo berri honetan, komentatu behar dugu adimen artifizialeko kontuak, urte honetan ere asko komentatu direnak, eta urte honetan Europar Batasunak, saiatu da akordio bat iztea adimen artifizialeko arriskuak mugatzeko lehen arauak esartzeko. Hau, azkenean akordio bat da, beraz, lege en condiciones bat izateko 2026ra ziurrenik ikusi beharko dugu. Arau hauek edo akordio hauek berekin dakar debekatzea arrisku onartezineko kasuak, hau da, kategorizazio biometrikoak, irudiak zuzendu gabe ateratzea aurpegia ezagutzeko, datu baseak sortzeko, emozioak ezagutzea, puntuazio sozialeko sistemak edo portaera manipulatzen duten sistemak. Hau da, Txinan ikusten duzuena, kaleko kamera guztietan pertsona guztiak identifikatzen direra eta puntuazio sozial bat egiten dira, eta Europan printzipioz debekatuta egongo da. Hala eta guztiz ere, salbuespen zorrotz batzuk aurre ikusten dira, adibidez espazio publikoetan zaintza biometrikoko sistemak erabiltzea ahalbidetuko dutenak, beti ere aldez aurreko agindu judiziala badago eta zorrozki definitutako derituen zerrenda baterako. Horrela, adibidez, bahiketa, sareosketaren edo sexu esplotazioaren biktimak modu selektiboan bilatzera mugatuko da ikuskapena, mehatxu terrorista espezifiko eta presente bat saihesteko, edo deritu bat egin izanaren susmagarri bat aurkitzeko edo identifikatzeko.
kasu horietan, bai, adimen artifiziala dirudienez onartuko da. Legeriak zehazpenak ere aurreikusten ditu ez betetzailetzat, hau da, lege hau ez betetzen duten enpresa eta erakundeentzat 35 milioi eurotik edo negozio volumen globalaren 7%tik gorako diru isunak jarriz. Bai, bueno, basikoki hau ez bihurtzea anai handian. Hau da, kamerekin... Bueno, 1984 novelak Orwell idatzitakoa. Asko gustatzen zait programa horren sintonia. Sintonia, ojo. Bueno. Programa ez, sintonia, bai, es que bere potentzia dauka bere ton orkestala, bere ton, en fin, vale, ya está, vale, ya. Bueno, gogoratu behar dugu gainera, Europa aurkeztu duen lehen araudi hau, lehen araudia egiteko intentzioa, zuk esan duzun bezala, hau, 2 urte emango ditu egiteko, 24, 25, eta ikusiko dugu 26tik aurrera pres egongo den edo ez, baina gogoratzen dugu orain dela 2 programa kontatu genuela, beste 2 potentzia handiekin, Japoniarekin, baita ere Amerikako estatu batuekin lortu zutela akordio bat sinatzea. Bai, egia da, akordioak, gomendioak egiten dituztela eta hori guztia, eta bueno, gero ja horren ondorioz Europar Batasunak ja dauka abia puntu bat egiteko araudi bat oso beharrezkoa, zeren azkenean ikusten dugu nola urte honetan, hau da, ni uste dut urtea hasi genuela ChatGPT ze kontxo zen galdetzen, bai. Eta urtean murgildu eta hilabete gehiago pasata atera dute ChatGPT 2, 3.5, 4, eta ja 5 buruz hitz egin ari dira, eta bueno, eta irudiak egiteko adimen artifizialarekin gehiago, eta musika egiteko adimen artifiziala baita ere, eta baita ere irudi mugimenduzkoak egiteko eta bideoak egiteko, eta ja zenbat gauza egin aldiren, eta baita ere ChatGPT aurkezten du bere denda egiteko ChatGPT por encargo, horrela esandakoa, hau da espezifiko lanerako multzo batean, eta noski Google ateratzen du atzean, eta Amazonek baita ere esango du aterako du bere propioa, eta bueno, Elon Musk baita ere gauzak esan ditu, baina hortaz aparte bueno, Elon Musken adimen artifiziala martxan dagoena Twitter barruan ez du gogoratzen nola deitzen den, baina erantzun nahiko graziosak ematen ari ditu, adibidez bere momentuan Elon Musk esan zuen bere familia urre edo horrelako zerbaiteko mina bat zeukala Ego Afrikan, gero esan zuen ezetz, eta adimen artifizial horri galdetuta, galdetzen badiozu arrazoia dauka Elon edo ez, eta erantzuten du, begira, kasu honetan Elon gezurra esaten ari du, egia delako bere garaian esan zuelako eta bar. Eta oso ondo, zure jaberen kontra adimen artifizial hori, bai, etorkizun asko izango du, bai. Bai, bueno, parte hona da kaleratu alduzula indemnizazio ordaindutxu gabe. Laneko eskubideak, bakilek ez daukate. Hori egia da. Bai. En fin, Europa 2 berria komentatzea nahi duzu. Guazen, bai. Begira, Europa 2 berria, kompetentziari buruz, lehiaren kontuak zenbat gustatzen zaizkigun. Kasu honetan Spotify eta Apple arteko gatazka batekin erlazioa daukate. Europako batzordeak ikerketa bat egin du Appleek bere App Storean dituen praktikei buruz, konkretuki Spotifyk 2019an aurkeztutako salaketei erantzunez. Appleek Spotify bezalako lehiakidei ordainketa sistema eta komisio jasoak ezarri dizkiela salatu dute, eta ondorioz prezioak eta murrizketak igo egin direla erabiltzaileei App Storetik kanpoko arpidetza aukera merkeagoen berri emateko. Hau da, eta gainera kasu askotan ikusi du. Bai. Spotifyen arpidetza garestiagoa da, Spotify App Store edo aplikazioaren bitartez egiten bada, esaten dutelako Apple eramaten duela horren zati bat, eta ja da, Apple bere Apple Pay sistemarekin ordainduta ez duelako beste modu batean arpidetza egiten usten mugikorrean,
€30 eramaten du. Batzordeak isun esanguratsu bat jarri du Appleen urteko fakturazioaren 10 baliokidea ziur asko izango dena, eta horrez gain Europako aplikazio dendaren zenbait arau eta portaera debekatu nahi ditu zehazpen horiek onartuz gero. Kasu hau, azken finean, merkatu digitalaren legearen testu inguruan garatzen da... Urte hau ikusi dugun urte honetan ikusi dugun merkatu digitalaren legea, beste... Hau baita ere, rap bezala balio du... Ondorio importantea. Gainera, bi kasuetan, kasu hauetan, biak enpresa teknologiko handiak bezala arautzen dira, eta kasu honetan, gatekeeper bezala definitzen dute bai Spotify, bai Apple. Bai, enpresa handiak. Europako batzordeak datorren urtearen hasieran iragarri beharko du, kasu honetan ze gertatuko den eta ze aldaketa egin beharko ditun Applek bere dendaren funtzionamenduan. Apple gizajoa. Lehenengo USB-C aldatu Lightning kentzeko eta gero hau. Baina USB-C-arena izan da haiek nahi zutelako eta baita ere Europar Batasunak esan zuen kargatzaile bakarra izan behar zenuela, ez? A ber, sarkasmo dela. Borja, mesedes. Claro. Bueno, bai, esango dute sistema aldatuko dutela bere kideen onurarako eta diru sarrerak hobeto partekatzeko eta baina, azkenean Europako batzordeak esaten badu, pues mira, hau horrela gain behar duzue eta punto sakabau, horrela izango da. Baina egia da, ikusten ari dugula azken urtean batez ere Europako merkatu digitalaren legea martxan jarri denetik aldaketa batzuk printzipioz interesgarriak izan direnak. Beste adibide jarrita, aste honetan hasi da Threads plataforma Europan zehar erregistroak onartzen eta instalazioak onartzen eta bar, eta Threads honetan aldaketa batzuk egin behar izan dituzte Europara heltzeko, adibidez feed kronologiko bat jartzea, orduan. Beste kontu batzuen artean aldaketa horiek egin behar dira Europako legea betetzeko. Uste dut hau izango dela Europari buruzeko azken berria urte honetan, edo gutxienez sintonia hau entzuten dugun azken momentua. Bai, urte honetan ziur baiet, horrela da. Honekin bakarrik berri bat geratzen zaigu, gero berriak eskarrak dauzkagu ere. Programa hau nahiko interesgarri geratu zaigu azkenean. Azken kakotxen artean, azken berri hau izango da, baita ere Googleko klasiko bat. Ze izango zen Google bere proiektu izar bat hiltzen ez badu. Garaian izan zen Google Reader, gero, hainbat eta hainbat proiektu hil eta berriz egin, eta ez dakitzen bat gauza egin Google News? Ditu. Google News ere itxi behar zuen Espainian por la movida eta bar. Baina kasu honetan... Google Plus? Google Plus existitu zen momentu batean. Google Plus erreala izan zen, edo guztion paranoia bat izan zen hori. Paranoia kolektiboa. Kasu honetan... hil nahi duten zerbitzua Google Podcast izango da. Ez dut ulertzen konkretuki zergatik. Ez dute alako erabiltzen? Badauz, erabiltzeleak, baina egia da, Google esaten duela bere estrategia YouTubera, podcastak YouTubera pasatzea izango dela. Orduan, alde batetik, YouTubeen ez dauden programak eskuragarri egingo dituzte RSS bidez YouTubeen sartzen, baina bideorik gabe, hau da audioa bakarrik. Claro, ikusiko dugu nola funtzionatzen duen hori, ni gogoratzen dudalako
ez ezaguna den plataforma bat deitzen dena iVoox, horrela 2008an edo horrelako zerbait hasi zenean esan zuela, bueno, hemen zerrenda publikoa bat daukagu, Apelena, Apeleko podcast guztiak sartuko ditu gure plataforman, eta ja, erabiltzaile edo, hobeto esan da, sortzaile bakoitzak eskatzen duenean bere edukira sartzea edo aldatzea edo dena delakoa, ja emango diegu eskuz sarbidea. Akatsik gabeko plana, de verdad. Planik gabeko akatsa. Planik gabeko akatsa izan zen. Orduan, claro, hori da alde batetik. Beste alde batetik, YouTube, barkatu, Google Podcast aplikazio horretan dauzkasun arpidetza guztiak ateratzeko, ze eta ze nola egingo den, beti bezala Google Takeout bidez, eta kasu honetan OpenML fitxategi batean, hori izango. Bueno, gogoratu Google YouTubere premiumekin doala orain atope, azken asteetan ja jun dela publizitate blokeatzaileen kontra, eta esan ez ja ez jarri publizitate blokeatzaileak, eta publizitate gehiago ikusi behar duzu, edo bestela YouTube premium ordaindu, eta ja, bueno, beste mugimendu bat arlo honetan eduki gehiago jartzeko, suposatzen du, zen azkenean zergatik ordainduko zeruke YouTube Premium ez bada publizitate hainbeste ez ikusteko bideo bat hartzen duzun bakoitzean, edo bitartean, edo bukaeran, edo zein momentutan. En fin. Bueno, pizkatu etiko, azkenean Google buruz eta bere zerbitzuen itxierai buruz hitz egiteko. A ber, uste dut baitare komentatu genula bere momentuan. Googleen barruan, produktu kudeatzaileeri eta bar, sariak ematen diete produktuak martxan jartzen dituztenean, ez mantentzen dituztenean. Orduan, Googleeko estrategia azkenean izaten ari da azken urteetan produktu asko eta proiektu asko martxan jartzea, zerbait argitaratzea, eta ja, urte batetan edo bi urtetan edo, ja, ikusiko dugu, egingo dugun produktu honekin, eta ez badago inor, hau mantentzeko, itxi, jatoma posako, eta horrela egiten dute. Orduan, ez erabili Googleeko eser, jo que se, azkenean, korreo bat behar baduzue, kontratatu zerbitzari txiki bat eta montatu. Gidoi hau Google Drive-en idatzita dago. Bai, Google Docs. Begira, baino kontatuko. Horrela jartzen bagara, Borja, egia guztia kontatuko dugu. Egia guztia kontatu, ino. Hemen egiten ditugu gidoiak Google Drive-en gauza bakar batetik. Delako zuek beste guztiok, hau da, Gaizka eta zu batez ere, eta Mikel ere, ez duzuelako nahi gure NAS pertsonalean egitea gidoia. Osa, ni planteatu nuen, esan nuen, oie, igual gidoiak eta beste gauza hauek noiz planteatu duzu hori? Gure Synology Office sisteman egin beharko genitu. Hori ez da inoiz gertatu. Hori, ez da inoiz gertatu. Gertatu da, eta guztiok esatu zu ez, Non dago akta? Nik ikusi nahi dut bilera horren akta. Hori ez da inoiz gertatu edo frogak mostratu. Zu ze pentsatzen duzu, hau elkarte bat dela eta aktak egiten ditugula eta... Bale, bai. Eusko Jaurlaritzak, ez entzun hau. Dindos. En fin, eta guztia komentatuta ja momentua da hartzeko urteko azken berriak formatu txikian, como si fuese las 12 uvas, baino 3 bakarrik izango dira berri askarrak. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarren artean, zure estorka eta guzti, eta ogasun publikoak... Nire bitzitekin. Ogasun publikoak behartuko ditu zure salmentak Wallapop edo Vinted bidez informatzea. Bai, 2024ko urtarriaren batetik aurrera, oda, egun bat pasata eta ja, indarrean sartuko da DAC zazpi zuzentarau Europar berria. Zerga arloko administrazio lankidetzari buruzkoa. Horrek plataforma digitalak behartzen ditu eBay, Wallapop edo Airbnb bezalako plataformen saltzaileek egiten dituzten eragiketei buruzko datuak biltzera, egiaztatzera, eguneratzera eta jakinaraztera salmenta ondasun
pertsonen alokairua, adibidez modu personalean edo profesionalean edo zerbitzuen eskaintza duten guztiak. Europar Batasunaren metodo hori da garrantzitsutzat jotzen dituzten transakzioei buruzko informazio guztia kontrolpean izateko. Eta kontuz, erabiltzaileak datu horiek eman nahi ez baditu, bere kontua blokeatuta geratuko da. Argi dago, ogasuna guztio garela, eta gero eta gehiago, informazio gehiago nahi dutela zure rentako txoste borradorean jartzeko. Hor ikusiko duzu Wallapopeko salmenta eta guztia. Ticket Buy. Eta Ticket Buy. Bai, Ticket Buy. Eiru, bideojokoen azoka zendu da. Ui, eta ez nuen nekroporran jarri. Oraingoan bai, elkarteko presidente eta CEO Stanley Pierre Luisen inigo hemen bai, nekroporran ez dut jarri ere eta hilko da hemen, momentu honetan barrez. Bueno, que elkarteko presidenteak Stanley Pierre Luis ahotan esaren komunikatu ofizialak ez du zalantza izpirik usten. Bideojokoaren azokari garrantzitsuena izatera iritsi zena behin betiko itxiko du. Bi hamarkada baino gehiago bideojokoaren industria estatu batuarrentzat eta mundu mailakoarentzat erakusleio nagusia izan den ekitaldi bat antolatzen eman ondoren. Eskarrikako. Bueno, dakibunez, 2019az geroztik ja Microsoft, Nintendo, Ubisoft ja bezalako erraldoiak ez zeudenez, eta pandemiarekin ja ezin ja zuten jarraitu, eta bueltatzerakoan, enpresa horiek esan zuten agur, zuberoa. Bai, gainera beste batzuk ere, beste azokak eta bar egiten ari dituzterako, adibidez Summer Game Fest, orduan, ja, en fin, kompetentza baseukaten eta gea da euroaren marka horren indarra desagertu dela. Eskerrik asko iruk eman dizkigun momentuengatik hobeto esan da, baino bere garaia. Batez ere tiempo de 3. Hori zen la leche. Bai. Baina bere garaia ja, pasatu da. Eta azkenik Epic Gamesek irabazi du Googleen aurkako epaiketa. Bai, Spotify bezala, epaimaiak argi ikusi du. Epaiak aho batez erantzuten die Googleek Android aplikazioen banaketa merkatuan monopolioa posizioa duen apen barruan, fakturazio zerbitzuen merkatuak dituen, edo beste batzuekin lehiaren aurkako akordiorik izan zen galderari. Guztiari, baietz, erantzuten zaio. Eta horrela zehazten da, Googleek legez kanpoko praktikak egin zituela, monopolio posizioa izan zuela, eta beste operagailu batzuekin lehentasunez tratatzeko eta garatzaile Google Playtik kanpo fakturatzea eragosteko praktikak, ez daudela, lehiaren arauen barrutan islatuta. Gutxo gora bera bagenekiena, azkenean lehiaren erregulatzelei ez diete graziarik egiten, mugikorren arloan bakarrik bi enpresa egotea, bi denda, bi guztietakoa, eta horrela, Eta komisio kobratzea, komisión, que viva la komisión. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Esan dakoa, hau sarean zearen azken programa urte honetaz. Niretzat nahiko interesgarria gonda, horrelako urtearen bukaera egin dugu urtea pixkat osatuz, eta gai batzuk urte honetan importanteak izan direnak, laburbildu eta borobildu ditugu. Borja Arbosa, azken gauzatxo bat. Bai?
gabonesko musika bat jarri behar dugu programa hau bukatzeko. Zea Vale. besti nahi duzu jartzea? Momentu honetan ez dakit zein esan. Ez dakit zergatik etorri justo momentu honetan etorri zait burmuinera let it snow. Baina zergatik ez dakit. Begira, zure hitza niretzat ja... Eta ez dakit norak abesten zuen eta nora zen abesti horren izenburua. Hainbat artista egin dute hau. Vale. Baduzu, Luz Abesti Fonsiren popular. bertsioa egin dezakegu. Bueno, venga. Baina, bueno, Zergatik, izan lik, uste dut famatuena izan dena Dean Martinena. Izan like, bueno. Frank Sinatra. Frank Sinatra. Claro, es que, claro, hemendik agertu zait, baina... Klasikoa, ez egin Spotify bezala eta klasikoak errespetatu, mesedez. Bai, mesedez. Bueno, eskerrik asko beti bezala Borja gurekin egoteagatik eta berriak komentatzeagatik. Urrengo urtean ere berriz ikusiko gara, a ber, ze daukagun urrengo urtean kontatzeko. Así que nada, eskerrik asko. Eskerrik asko eta entzule guztioi zorionak eta urte berrion. Hori da. Entzulei baino lehen, azken aurreko mezua izan behar da gure laguntzaileentzat, kasu honetan berrikuspen teknikoan daukagulako Mikel Carmona, baitari irratietan dauden esango dut, ekoizpen eta teknikari taldeak, eta bai, azkena izango da gure entzuleentzat, eskerrik asko programa hau urte honetan jarraitzeagatik, 2024an, printzipioz denboraldia bukatu arte, ekainera arte, hemen egongo gara zuekin berri teknologikoak komentatzen, eta biei buruz pizkat barre egiten beti bezala. Eta ezer gehiago, egu berrion, urte berrion, eta ondo izan, aio! Says, let it snow, let it snow, let it snow, let it snow. Ooh-wee goes the star. Why should he worry when he's nice and warm? His gal by his side and the lights turn low. He just says, let it snow, let it snow. The weather outside is frightful, but that fire is delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought lots of corn for popping. The lights are way down low, so let it snow, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally say goodnight,